Gogoratzen alduzue Fama telesaia. Hor bazegoen irakasle bat, esaten zuena, ospea asko kostatzen da. La fama cuesta, hortzen irakaslea makillakik, bai. Eta dantzari gixakoak. Benetan hain gogorra alda dantzari izatea. Gure gaurko gonbidatuak dantzari puntxa-puntxakoak dira, eta beraiei galdetuko diegu. Eguerdion lagunak eta eguerdion Oiana eta Nerea, zer moduz? Dena ongi? Hain gogorra alda dantzari izatia? Baitu bere alde onak eta txarrak, baina azkenean lan guztia bezala bazka bere sakrifizioak orduan. Esateana, no? Sarna con gusto no pica, no? Oida. Zuentzako dena ona. Baina euki aldezue horietako irakasle bat hain gogorra hola kaina asko mandizuena? Bai. Eta batzutan guk bilatu ditugu ere irakasle horiek. Bere garaian hor kaina sartu nahi genunean. Eta zu esatostez, Marisaunka kolektibotikan, eta bertan itezue dantza garaikidia, ez da? Bai, hori da, bai. Dantza garaikidia eta gero beste arlo batzuk ere baita ikutze ditugu, abestia, testua, gustatzen zaigulako ere baita. Osatan eti pixatu behar da, ez da? Bai, baina bai, dantzati gatoz. Dantza da, oinarria. Bai, hori da. Bueno, ez dakit dantzan jarriko nahi zen, baina zu sukaldian seguru baietz, eh? Bai, seguru moldatzen zeate, Hortxe, ikusiko dugu. Elkarrekin ingo dugu patata batzu panadera, barazki batzu gainen, krematxo bat kuiana, eta gero ali-oli bat laguntzeko. Ados? Bai, oso no, goxua. Adi lagunak, uste dantzan ibilko gehala. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz pausu nundik noe biliko gehan, bale? Ingo jauna da gaurko platerai, oinarri bat, patatana, tipulina eta piperrakin. Ingo du patata zuritu, panadera moztu, oliotan goxatzen jarri, olio desente jarriko jo, baina gero soberan dakana kenduko jo, bale? Ingo deuna hori ondo potxatu, eta hori izango esan dugun bezala, plateran oinarria. Oetxo bat ingo jo, barazkiei. Barazki hauekin ingo deuna da, egosi. Bai brokolila, bai natxuak, igual zua eskatxuak ingo ditugu, bai naki makiltxuak ingo ditugu, eta txikoria ingo deuna da moztu eta egosi ekarregin. Gero, honei da nahi, refrito bat botako jo, hemen dakau baratzurila, urdai azpikua, ospin txanto bat bai botako jo bixigarri jamateko, eta hori jarriko dugu patatan gainean. Eta hori gutxi balitz, ingo dure bai, kuiakin krematxo bat. Hemen dakau kuia, eren bat hola hartuko dugu, azalak endu, lauki txikitan moztu, eta agosten jarriko dugu. Behin egosita da honian, ingo deuna da, sartai batea bota, salteatuko dugu, errepuntxu bat emango jo gurinakine bai, hor dakau kurkuma, ingo deuna da dena goxatu, pure batin, eta krema hori, ere bai, platerian jarriko dugu lagungarri. Eta gutxi balitz, ingo deuna da maionesa bat, hemen dago arrautza, ospina, piperrautza ketua, eta ingo deuna da ekilorea bota, birrindu, gatzan puntua jarri, eta maionesa pixkate bai jarriko jau lagungarri. Ados? Primeran. Primeran, ezin hobe. Bueno, bikote, guain labana ima berdio, eta mingaina bai, bale? Venga, bai. Bueno, jarriko izuetena da, beitu. Hemen, alde batetikan, batek patata zuritzia, eta bestiak, zemuz moldatzen zaten labana ondilakin, hau gorra izatea, Probatu barko da, Probatuko zea? Bai. Vale, nik moztuko izo pusketa bat ez beste nahi hemen minik egotia, moztuko izo hemen pusketa bat horra, ezkago oso gorra izatea. Eta gero, ja, behin, hola da hola, bai jarriko zu hola apoiauta ondo, eta azalak enduko jo, eta gero laukitxokin goituko, bale? Ba, batek hau laukitan itia, eta bestiak, ba, patata zuritzia, hemen lago izu zuri gailua. Nahezunak, bale? Bueno, eta hau esan da, ningotena da aldi berian, tipulina eta piperra goxatzen jarri, bale? Bueno, Marisaunka kolektiboa. Noiztik handago martxan? Zenbat dihua? Ba, hasi ginen 2018an. 2018an, bale? Bueno, hor hasi ginen pixkat estudioan jolasten, oian nila ez dautze ginen. Aspalditik. Aspalditikan. Eta bai, eta gogoa sartu zitzaigun. Bai, txikitatik, hola. Eta gogoa sartu zitzaigun elkarrekin lan aiteko. Eta hor hasi ginen, bueno, estudia juten, eta esan genuen, ba, goazen goza probatzea. Eta hortik, atea zan emanaldi bat,
laburra, eta gero, hortxe gabiltza. Zenbat lagun zaudete kolektiboan? Gea gu biak, guk sortu dugu eta gu gea nukleoa esan dezagun. Ados. Baino, egia da, gero, bi produkzio ditugu eta lan bakoitzan ekipoa osatzen dugula ere behar degunarekin. Eta azkenekoan adibidez, 6 bat ginen. Zeren musikaria, jantzitegian 2 pertsona, argiekin bat, gero ere, kanpo begiradak gehiago, baino gehiago, igual 10 bat izango ginen. Baina, bueno, estenan gu gaude, adibidez, piezan, baina gero ekipoa benetan. Zer da zehazki Marizaunka kolektiboa? Zer eskaintzen dezue? Bueno, dantza badakigu, esan dezuen bezala musika eta beste gauza asko, baina zer da zehazki? Bueno, esan dugun bezala, dantza garaikidea dena lanketa, oinarria daukan lanketa, eta hortik obra estenikoak sortze ditugu, oianak esan duen bezala, beste jende batzukin eta beste disiplina batzukin kolaborazioan, eta orain goz behintzat, antzoki desberdinetan, inkluso kalean ebaita emanaldiak izan ditugu, eta... Nahi, ez zer begio, esan? Bai, ez nik uste txaiatzen gerala, bueno, momentuan gaude momentutik, eta plazerretik ere lanera joaten, eta publiko ere kontuan izaten, ez? Bai, gustatzen zaigula bidaiak planteatzea, eta kontuan izatea ere publikoak abertze jasoko duen hortik, edo... Nundik, eta badakit guantxe, torri ziatela gaina emanaldi bat eman dezuela guantxea zegoen astebete, ez da? Hori. Zer emanaldikin zabiltzate esku hartian guantxe? Guantxe daukau bat, izena una erreka ondoan 2 gezur, eta hau da estrenatu genuen 2023ko apirilan. Eta pieza bat iraupen luztekoa, antzokirako eginda, eta... Zertan datza zehazki? Ze topatuko dugu ikuskizun hori ikustea gote ganean? Bueno, gu planteatzen dugu pieza bidai bat bezala, eta lan egin dugu kondairekin, kondaire munduekin, saiatu gehalako pertsonaiak bilatzen, historioak, gaur egungoak, baina iraganekoak ere. Orduan, piezak badauka hor bidai bat, non dantza, abesti original batzuk ere sortu genitun, testua... Orduan, nahiko osoa da, dinamikoa. Eta zenbat lan hori dena sortu, lotu eta plazaratzeko, ez da? Bai, zenbat kostatzen zaizu adibidez, olako emanaldi bat bururatu, martxan jarri, eta dena kudeatu alizateko? A ber, klaro, prozesuak daka lehenengo preprodukzioa iten dugu, ez? Azkenen hoi da, pentsatzen dugu ze kontzeptu, eta saiatzen gara beti toki honesto batetik lan egiten inventatu barrean auta hauin, benetan momentu hortan ze desirak agun eta nondik sortu. Orduan, hortik kontzeptua jaiotzen da, eta gero gauza pentsatu behar dugu ze plankintza egin zeinekin lan egin. Orduan, hori dena preprodukzioa, zenbat iraun dugu hori egiten desente denbora. Desente, azkenan gero dosier bat idatzi behar da, diru laguntza bat eskatzeko, hau egin alizateko. Laguntza dakazu da, o bion artean kudeatzen dezu dena, o nola moldatzen zeate hau dena aurrera emateko? Bion artean. Bion artean. Egia da, lankideekin ere, gure inguruko lankide eta lagunekin ondo eramaten gela, eta esperientzia gehiago duen jendeari laguntza eskatzen diogula. Ze azkenean jendeak pasadu du ja, igual fase batzukuko hendik ez genitunak egin. Suerte asko auki ze jende oso eskuzabala dakau inguruan eta lagundu digu. Eta orduan, lehendabizi musika, geho dantza gartzezue gainean, o nola itea zehazki, bidai hori? O ez da beti berdina izaten? Ez, beti oso desberdina izaten da. Kasu honetan hasi geha asko idazketa automatikotik, eta horrek lagundu digu pieza hontako irudimena edo mundu desberdinak sortzen, eta hortik jaio da dantza, hortik jaio da musika, hortik jaio dia beste... Eta gero batzutan nik uste hori iten dugula, ez? Eta gero askotan etortzen gara igual irudi espezifiko batzukin ere, kasu honetan adibidez genuen jantzitegian atal batekin ideia bat genuen. Ditugu bi soineko nahiko berezita ikusten, diela ezkongai soineko adibidez, ez, piezan. Eta ideia hori argi genuen, hauek sartu nahi genitula nolabait piezan, eta hori izan zedila zerbait piezan parte. Protagonistako bat, nolabait, bai. Eta orduan hori irudi batzuk horrekin bagenitun, beste piezan ere hola irudi batzuk bagenitun. Baina gero saiatzen gara estudioan sartu eta horrateatzen denetik ere... Zenbat irauten du emanaldi batek? Bueno, honek zehazki 50 minutu inguru, aurreko hain genuna pieza laburra zan 23 minutu edo, baina iraupen desberdinak izan ditazke batzutan.
orduta gehiago edo gutxigo. Orduan, emanaldi berdinakin jute zeate, segun zeholtza, segun zerri, pixka moldatzen dezu, pixkat berti ez da berdina izaten? Bai, moldatzen dugu, espazioan arabera ere, eta... Bai, beti izan behar geha bastante malguak. Segun ze baliabide ditun espazioak, bai. Eta ze motatako jendia jute zaizu ikustea? Ez dakik gaztetxoentzako zuzendua da hon, helduentzako, danantzako balio dun? Bai, esan danantzako balio du. Osa, bereziki pieza honetan, askotan galetzei gut, ume txikiekin ere duda sortzen zaizu, ze, bueno, zuk heldu bezala itezunan ere zerbait, eta hor bakizu aizela gauza ezberdinak igual ikutzen ez, tematikan inguruan. Baina grabiz piezanek oso ondo funtzionatun zuten. Torrezian, 6-7 urteko umeak, eta ere oso ondo pasatu zuten. Bai, eta gero jendeak ere. Kontua igual da batez ere musikaldetik, batzutan baseak nahiko altu izan, volumena nahiko altu izan dezak, eta argi aldetik ebaita iluntasuna bada, orduan umeak igual hor betiago zalantza hori, igual... Bildurtuko dia. Baina egia da, esperientzia polita auki genula umeak etorri zianean ere. Ona. Bueno, bikote, hemen itzin da itzen, da betu aurreatu dolanak, Jarri ditugu patata panadera martxan, zu nahiko basuan jarriko dugu. Zergatikan, inbiar du aurrena, potxatu, zu basuan. Zergatikan, bestela, zu altuan itea prejitu. Eta prejitzen behar dugu, zuzenian, patata barrutikan gorra eratuko zaigu, eta tipulina erringo zaigu orduan. Jarriko dugu zu basuan, potxatzen lasai, eta gero, dena da honian, biguña eta inda, bukaeran emango jo golpe fuerte bat pixka kurruskari kanpotik gelditzeko badoz. Hemen egin deuna da, martxan jarri kuia, esan deun bezala egozingo deu, eta bitarte jungo gara erreportai bat ikustea. Zehazki jungo gara helikara, eta ikusiko zuen ze baratza polita, eta txikoria jakutziko dugu. Guazen bertara. Egunon, Elika kooperatiban gaude, Oiartzunen, eta ni naiz Jon Etxebeste, bertako kidea. Gaur aurkeztuko dizuet txikoria. Hemen dakagu. Txikoria, da lehengusua kardaberana, edo diente de leon ezagunago dena. Eta baitare, hemen eskarola ditugu, eta dia senideak. Txikoria, eskarola eta endibiak. Neguko barazki bada, eta udaberria aldea ja ez da ekoizten. Normalian negutegian egiten dugu, zeren temperatura eta jesten danian eta ekoizpena ez da inerraxa. Eta nahiko txikiak bezala gehatzen dira ez badute temperatura maila egoki bat. Txikoria ez da oso ezaguna Euskal Herrian, konsumitu da beti, baina bere zapore mikatza dela eta ez du jendeak asko maite. Inulina edo deitzen den sustantzia badauka, eta hori da ematen diona zapore mikatza hori. Eta naiz eta zapore mikatza hori izan, baditu propiedade oso interesgarriak. Gibela, besikula, hori denak aktibatzen ditu, orduan digestioak eta asko hobetzen ditu. Baita ere giltzurrunan kasuan aktibatzen ditu, eta orduan funtzio diuretiko hori dauka, oso eraginkorra, eta harriak eta daudenean giltzurdenetan botzeko aukera ematen du. Beste ezaugarri batzu gehiago, azaleko arazoak eta daudenin, ezemak, aknea, hor ere nahiko eraginkorra da eta erabiltzen da. Eta gehitu dezakegu kolesterola eta glukosa, odolian eta kagunian kopuru nahiko altuak, hortan ere eraginkorra da eta jaisten ditu. Erakutsiko dizuet, zergatik dauden hemen lotuta, ari batekin, lotzearen helburua da barrua zuritzea. Orduan barruko hosto horiek daude xamurraguk, biguñaguk eta zaporea ere ez da hain mikatza. Horrek albideratzen du, kanpoko hostoak egosita jatea, eta nahi izan ezkero, barrukoak, txurienak, ensaladan gordinik jateko aukera ematen du. Elika kooperatiba da agroekologiako proiektu bat, eta ekoizten ditugu barazkiak modo organikoan, zigilu ekologikoa daukagu,
eta 3 bide ditugu salmentarako. Saltzen dugu honen kopuru bat hemen bertan, geho saltzen ditugu saski batzuk, astero. Eta geho dugu beste proiektu bat hemen inguruan, Labore izenekoa, nun hor saltzen dugun produkzioaren, ekoizpenaren beste zati bat. Bueno, Joseba, agurra esateko garaia iritsi da. Jarraitu jendea zaintzen, gomendatzen, barazkiak oso garrantzitsua digala osasunean. Gaur esango diogu agur txikoriakin, gure barazki mikatza hau, baina kriston onura dituna. Beraz, eutxi barazkiei eta zaindu. Haupa, Jon, ze argi erakutsi duken, ze garbidak akendana, eta ze ona entxaladana hor barrun lagatzituken horiska horiek ondo itxita, egia esan, guriek ez dakitakan egin beste horiska, badaka pixka, baino, hauek igual entxaladako gordeko ditugu. Gu ingo deuna da gaur egoze, ingo deuna da bai alde batetik egozi atxikoria, bainatxuak eta brokolia, eta geho barazkin gainen jarri. Eta barrukua gordin goitut entxaladan botatzeko. Sekula ez ditu gordin janda, eskerrik asko aholkoa batikan. Bueno, gu gurian jarraituko deu, eta inbiar deuna da, baitu, barazkitxo hauek egosteko, kasulateako eta egostea, eta zuek bainatxo hauekin lagunduko jazue. Alde batetik, bueno, inbiar deuna da. Hau makiltxo egin goitugu. 2 puntxatxuak enduko izki jau, leheno bakizue garai baten beti kendu itezala hemengo hau. Gaur egun ez daka, fin-fina da, eta hauien ez da notatzen. Batzuk oituragatik jarraitzen duek entzen, baina ez da biharrezkoa. Ordu ingo deuna da, erditik amoztu, eta erditik handakaunian, badibes holaxe, 4 makiltxo egin goitugu, bale? Venga, hoi baten txako lana, bilon hartien goldezue. Venga, eta beste zuaizkakitia. Zuaizkakiteko, oian abitu. Itentetena da, nik. Holaxe juten naiz. Ni uste erdiak inaiko izango deula, Zuaizka gazkatzen jutezea, eta batzutan, esatezu, zuaizka handi xamarra. Da hoitia, 2 o 4. Eta errexin egiteko da, hemendikan hartzen dugu, adibidez, berak aiten baet, 2 iten dut, hola irikita, rast. Eta handi egiten bazait, berri egiten dio goiti bera, eta 4 iten dut, bale? Ordu, nolarako zuaizkatxuak prestauta utziko dituzue, makiltxuak alde batetik, eta zuaizka bestetik. Bale? Jarriko izuet hemen platertxo pare bat indakuak bertan jartzeko. Hemen bainatxuak, eta hemen zuaizkak, bale? Osondo, eskerrik asko. Venga, lana banatu ditu, nila lasai naho, eta bain kasuela jarriko du martxan. Bueno, eta galdetu behar nizuen, sortze prozesua. Bai. Nola kudeatzen dezue? Bai, esan dezue aurrena, kantua jartzezula, gehorrei dantza jartzezula, baina zenek zeiten du, nola banatzen dituzuela nago, elkarlan egitzezate une oro? Bai, debia esan, hori da gure... Egitea esan hemen, bueno, ondo banditu, Bai. Egia esan, hori da, dena iten dugu oso batera, noski gero bakoitzak bere aportazioak iten ditu, eta gero adibidez administrazio lanetan edo bai ematen geha, egin zuka, nik, tal, baino... Bai, adibidez hori igual produkzio lana eta gero salmenta lanean, igual saiatzen gara pixka banatzen, efektiboago izan nahian edo, ez egitea aditzen leku gaioeta iristeko edo beto iristeko, ez da? Bai, hori da. Eta bakoitzak, baitare bakoitzak, ondo parte gatzeko, eta ez egoteko bat saturatua eta bestea. Bai. Eta adibidez, abesti bat jartzeko garaen, elkarrekin malin bazabeten, nola moldatzen da hori? O dantza iten izan, ez dakit, hor txispak sortzen dira, baina, bueno, geofusio egongo da, baina ez da une oro bakoitzak ez duzu gauza berdina buruan eukiko, ez da? Ez. Zenek zenei zuzendu berdio, gehiago, zenek zenei, ez zaite desbiatu hain beste, esatea. Nahiko, gero egia da itegula lana kanpo begiradekin taulauki izan dugu. Dela jendea datorrena pertsona espezifiko batzuk, eskatzen dioguna laguntzeko pixkat, barruan egonda bideoakin itegulana ere, baina ez da berdin, ez beti bideoan zure burua ikustea, eta orduan, bueno, hortik bai laguntzen digutela, baina gero barrutik, egia nahiko espazio ematen gara ere, bata bestea, proposamenekin, edo igual piztantan solo batzu ditugu adibidez, eta hor, bueno, pixka kanpotik laguntzen ere, baina, ulertzen gara. Nik uste dute baita laguntzen duna, ideiak eta iritziak, gustoak, bastante partekatze ditugu. Irutze zait. Baiko elkarrekin zoazte, ez da? Bai, karo, bai. Gero, gero gure desberdintasuna ditugu, pertsona guztiak bezala, ez? Duti gabe. Baina... Baita, ere pieza honetan, esan genuen bata beste, saiatuko gehala,
baietik bezala lan Bai, hori egiten, da. ez? Nahi genituen gauza berria probatu, eta testuak, eta bestian gehiago sartu, eta beldurrak gu jan baino edo saiatzea, venga, positiboan, eta norbaitik ideia bat baztu, behintzat probatzea. Aurrea, estudioan. ez da? Bai, Hori da, Aurrea. bai. Zeratu Bai. ginen. Eta zein izan da sortze prozesu hortan momentu politena, egongo ja momentuak bat gauzatu, jo, bai Ja. honei, Joe. o dantzan bukera jarri, o hasiera, nola hasi, nola lotu, A ver. dakit hor daun subido ja, jetxitea, Bai, hola. azkenean gauza horiek kudeatu inberdia, ez da? Bai. Badaude Nola egiten duzu hori momentu guztia? kritikoak. Batez ere, igual, Bai. gauzak dazkazunean nahiko bideratuta, eta gero derrepente esatezu, ai, Dios mío, horrek ez du ondo Beste funtzionatzen. jantzi hori sartu behar dugu, ama, guain eskontzeko Ja. jantzia sartu behar Bai, dugu. ja. Bai. Bai, gero horri baita, Baianak esan duna, saiatu gea gauza askori edo proposamen askori baietz esaten, baina gero momentu batean bai esan behar dugu ez ere. Orduan, Hori da. igual dazkagu material pila bat, ideia asko, baina gero denak ez du ondo enkajatzen, orduan batzuk utzi behar dituzu. Bai, batzutan esatean Bai. bezala, bi osagaiekin errexo izatea, Hoi da. beste badakau, eta esatezu, zein beren nik osagai honekin. Hoi da. Beste platereak Hoi da. gautzi, ez da? Hoi da, Bai. hoi da. Bai, esaten da, inglesez bago esan li bat, Bai. kill your darlings, esaten dena, como, Bai. matarra tus queridos edo hitza. Hoi Eta da. pixkat hori beti dago prozesutan, osea, egiten zoaz hasieran, eta dena zortade hor maiten bindu, eta bestea, Eta ideia mordo Claro, bat, eta bai. gauza mordo, Ja. baino... Baina gero ja iristen da momentu hori aukeratu behar dana. eta Bai, bai, igual pixkat ideia kostatu oso zaigu, ona da, bai. baina honekin ez du, Hoi da. ez da lotzen. Hoi da. Eta esateko, bueno, pues urrengo piezarako, eta... Eta nola bukatzen dezu, esan dezuen bezala, kanpo ikuspegi hori ere bai beti garrantzitsua izatea, ez da? Bai, Azkenengo oso, okeiak, oso. oikutuak emateko. Bai, oso. Zene laguntzei zue hortan. Bai. Ba, kasu honetan lagundu digu Ainara Hola, nahiko? Gurrutxaga. Joseba, hola nahiko edo... Bai, nik uste nahiko, Vale, nahiko, barkatu, bai. segin, eh? Bai, ez bai. Lagundu digu Ainara Gurrutxaga, Deja Vu konpainiako kideak, oso maja, eta asko lagundu digu. Bai. Gero, Maria Ibarretxe, Hau xerratu, bale? eta gero Marti Güell Balbona. Hiruek lagundu digute ikaragarri. Eta egon lehen esaten genuna momentu kritiko horietan behaien laguntzak eta lagundu digute beste lasaiago sentitzen eta esaten ondo goaz, ez gea erotzen nahi, Bai, que batzu ez dugu, boa, erraiten egia, hause egia, Hoi da, noa, hoi da. goaz, zen orantzartu deu da. Bai, bai. Kezkak sortzen dira azkenian, Bai, ez da? hoi da, Bai, asko. bai. Bai, eta nik uste Bai. bakoitzak ere zula, bere, Ainara dator, hola, antzerkitik, eta orduan testua landuna genunez, lagundu dugu hor gehien bat, Bai. gero Maria ere arte visualetatik, Marti gehiago dantzatik, bueno, Maria oso artista Bai, multidisciplinarra da egia, bai. baina orduan bakoitzak ere bere modura Bere osatu ikutua, du. bere profesionalidadian eman Hoi dizue... da, bai, bai. Eta adibidez, esan dezue, hau lehen urtean hasi sinatela ikuskizun honekin, zenbat iraute ikuskizun? Zenbat indituzue ja 2018-tik hasi sinatenetik? Bueno, 2018an hasi ginen, pixkat gure artean jolasten. Gero, lehenengo pieza 2020an sortu zen, eta hoi, zenbat, amabi edo la. Bai. Eta gero guain estrenatu genuna lehengo urtean, inditugu Hori da, estrenaldia eta beste hiru guztia bat. Hiru, hori da, Hiru. hiru. Bai. Ados. Eta igual zenbat irango du, ideia da aurten ja beste batekin esku artean ibiliko zeate ja... Azkenengo ikuskizuna aldatzeko, bueno, artista beti da, kasu zerbait esku artean berri jata. Ja, oain gozaigia saiatzen hau mugitzen, Bai. baina, bueno, gero beti hor buruan ezortzen ezkizu ideiatxoak eta partekatze diogu. De repente amets bat, esatezula guan, oian eukieta amets hau, eta... Ametxetan, Bai, lehengoan euki, bai, eta... Bai, ideia bat batzutan hortik eta, bueno, lehengoan etorri daiteke ere baita, eta bueno. Baina, bueno, oraingoz salmentan gaude konzentratuta. Eta salmentan zaudetela konzentratuta, zelekutan ibiltze zeate, eta nun gustatzen zaizu zuei produktu hau saltzia eta ze holtzetan ibiltzia? Ba, orain airea saiatzen asko Euskal Herri guztiko antzokitan, kulturetxetan, hori da pixkat gure saiatzen ari geana momentu honetan, eta gero ere baita jaialditan, aldan toki guztitan. Bai. Xabi altzuen leku guztetatik, ez da? Baina, bueno, Ja, gehiago ez da gustatzen erresa, ez da zaizuen leku erresa. txukunetan edo leku Bai, berezitan. egia da behar degula, pizonek argiztapena behar Bai. dugula, eta hola, orduan, antzoki formatoa bai behar degula. Eta egia Bai. testua euskeraz, abesteak ere euskeraz ditugula, orduan, egia da gu kanpoan egondakoa garela ere,
baino, bueno, haikia ikusten ze formula izan litekeen egokia, pieza hau, Euskal Herritik kanpo iteko. Baina, bueno, orain goz Euskal Herrian. Orduan, hizkuntzare bai sartuko diozue? Osea, hizkuntza aldatu berriko zuere bai kanpo ateatzeko, edo euskerakin saiatuko zeate? Guk euskerakin nahi dugu saiatu. Gero, abestien letra, euskeraz seguru. Gero, testua, igual ari gehoain pentsatzen, ez dakit hori aldatu ezakegun, edo jarri subtituloak, ez dakit, hori elkarrizketa hor gaude. Eta adibidez, pentsatzen dut evoluzio bat egon, osala lehendabiziko antzeslanetik azkenengoa, ez da? Zer izan, nola izan zen aurrenengoa, zein izan zen? Aurrekoa, karo, izan lehenengo aldiz zola jartzen ginela biak elkarlanean, deitzen zen Leiozikin, Zeru Garbi, zuen izena piezak, eta hori bai hasi ginela oso gorputzetik, eta nik uste izan zela ezagutzea zein zan batzen gintun hori, ez, kolaborazioan iteko, eta Marizaunka kolektiboa sortzeko ere. Orduan puntu hortatik hasi ginen, eta uste nahiko gorputza oso presente zegoela, eta abestiare atea zan piezan, abestu genuen pieza hortan, baina pixkat gutxi, osea, hola ez, lehenengo aldiz, eta ikusten abertze ateako zan. Eta zen nahi zenuten aldarrikatu lehendabiziko ikuskizun horrekin? Gehien bat, hasi ginen, hor buruan genitun ideiak zian emakumea eta espazioa hartzearen ideiekin edo gonde pixka jolasten. Orduan saiatu ginen gorputza ataletan zentratzen eta gorputzaren atal ezberdinak espazioarekiko jolas horretan edo bata bestearekiko jolasean. Eta ere gorputza atal espezifiko horiek dituzten konotazioak edo transformatzen beste ikuspegi batetara edo beste irakurketa batetara. Eta adibidez antzeslan hori, nunbaiten eskegita dago, ikusi aldeu edo hori bukatu zan? Ez, lehengo udaran ez, ingenun, eta jarraitu nahi dugu, aukera deatzen bazaigu egingo genuke berriz ere. Gaina hori, pieza hori laburra da eta kalean ere indezak aukera gehiago daude, espazio desberdin gehiagotan dantzatu daiteke. Eta ikusi, badaukago bideoa. Bideoa, baina guri zuzenekoa gustatu zaigu. Hori, zuzenekoa, bai. Claro. Osea, bideoa bakazue, historia baina zue gustatzen zaizue goltza igo, eta jende ikusi, eta feedbacka ondo gazo, eta... Claro, azkenan bideoa, salmenta lanean zaudenean, bidali bartzaie programadorei, baina... nahiago egu... Galdu iteu xarma, ez da, galdu iteu. Bai, guztiz. Zuzenekoa, noiz da kasu horreko zuzenekoa? Badegu, erreka ondoan bigezur, ez Antzuolan, maiatzan. Antzuolan, maiatzan. Antzuolan, maiatzan, ingo dugu. Bueno, badakizue, Antzuolagun, goxatu, eta bideoa bestientzako utzi. Bueno, hemen txek, gauza asko horreatu dugu, Xerrak inditugu, gehi urdazpiko txikituko dugu, salteatzeko, hemen egosten nahi dana. Dakaula bai brokolila, bainak eta atxikoria. Ikusi zuen, hemen, indiala bigundu, haure, segituan, lauki txiki egiten badia, segituan xamurtzen dira. Hori ingoitugu geho salteatu gurinetan, kurkuma pixkatekin, eta maionezen goin. Baina bitartian jungo geana da, beste reporte bat ikustea. Ados, bikote? Ondo. Zehazki jungo gea bikote antiguaino, eta bertan dago Kobak Art and Cook, eta ikusiko zueze gauza goxu egite dituen. Goazen ikustea. Apa, Joseba, ni joke naiz eta ongi etorriak berriro ere Kobak tabernara. Gaurkoan gure hamburguesa bereziena ikusiko dugu. Hamburguesa veganoa. Hamburguesa egin baino lehenago, kontatuko dizuet zein dan tabernanen historia, labur bilduz. Taberna horiek izan duela 5 bat urte, 3 pertsona desberdinak ireki zuten, eta gaur egun Lorenek darama sukaldia. Galdetuko diazue, zer doka berezi jatetxe honek besteekin konparatuta. Lehendabizi, tabernan izena Art and Cook da, Kobak Art and Cook. Eta alde batetik sukaldaritza, eta bestetik artea. Eta artearen inguruan, arte erakusketa desberdinak egiten dira. Eta gainera, bazkaltzeaz gain, kuadroak ere erosi ditzazkezu. Eta gure eskaintza gastronomikoaren inguruan, bertako produktua dauzkagu modu oso tradizional batean egindakoa. Hemengo izarrak hamburguesa dira, batez ere. Baina gainera badauzkagu pintxo txikia, kroketak, kalamarrak, patatak, eta bestalde razio desberdinak, txipiroiak, karrillerak, sekretoa. Eta horrez gain, barran badauzkagu pintxo oso goxuak. Eta haren guazen sukaldera, gure hamburguesa berezia prestatzera. Gaurkoan hamburguesa vegano egiteko, lehendabizi, hamburguesakin hasi barko ginake. Eta hortako, osagai guztiak nahasiko ditugu. Lehendabizi oso egositako arroza eta barazki egosiak nahazte ditugu.
Jarraian, abena eta espezia desberdinak. Pimentoia, kurri pixkat, komino pixkat, gatza, oregano egual ere, egunan arabera. Taberna honetan 6 hamburguesa desberdin dauzkagu. Hoitako 5 aragena dira. Bat oiaskona eta 4 txekorrena. Eta hortaz gain, badugu vegano hau. Zati, jende asko eskatzen du azken aldiak. Osage guztiak nazuta gero, molde batekin formauten diogu. Jarraian, ogia txigortzen hasiko gara pixkanaka, plantxan. Jarraian, hamburguesa plantxara doa. Tostatzea pixkanaka. Hau sukaldatzen da bitartian, esango dizuet niretzako zein dian izarrak taberna honetan. Gehien bat niretzako kobak hamburguesa, da hamburguesa tradizionala, gazta, tipula eta klasikoa, eta mexikanoare oso goxua dago. Hasi nintzen duela 8 bat urte sukaldian, eta egon naiz munduko leku desberdinetan. Indian izan nintzen sukaldian, Finlandian izan nintzen ere hotel batian lanian denbora batez, eta gero Donostiko hainbat lekutan pixkanaka. Ikasten eta hobetzen. Eta hain hemen dara matzat 4 urteia kobak tabernan. Montaketa azteko, ogia, letxuga, tomatia, eta jarraian hamburguesa. Tipula pixkat. Tipula gainea, etxenedako tipula bada, ospinduta. Eta ogia, eta listo. Joseba, bigarren aldia daia kobak tabernan, eta bakizu, nahi zonean etorri, eta ikusiko gea. Gerarte... Hau Jokin, ai ama, ze gauza goxokit dituzuen, eta badakik, 2, 3, 4 eta 5 aldiz iten baeke gu irrikitan hiri ikusteko. Besarka da handi bat, eta gurian jarraituko dugu. Esan dizueten bezala leno, patata bitu nola dizu, blop, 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 suabe dijoazte, eta bitu zure laban hartuko, eta uste jazu, xamurra da gau ja hemen, patata panadera. Ingo diuna da, azkenengo 5 minutuan, egurra eman, eta gero nola ez, jarriko diuna da, pixkat papelian, koipia soltatzeko, eta txukun utzi, plateran azpin jartzeko. Bigarrengo urratzain behar deuna da, behitu hemen, barazkik ja egosi zaizkigu, ateako deu bertatikan, eta ingo deuna da, fuentetxo batian jarri, eta bota behar deuna da, batzu ja tostatuta, urdai azpikoakin. Lagunduko jasuzuk urdai azpiko mosten? Venga, oso ondo. Eta bestalde, inbiar detena da hemen, kuia dakat, gurin pixka botako kaso batian, eta ingo deuna da, gurinetan pixka goxatu, hola, torrefakto puntu hori emateko, eta gero, gurin pixka gehiago bota, eta kurkumakin birrindu, eta gatzan puntua jarri. Eta amaitzeko historia, maionesa inbiar dugu bai. Maionesa egiteko, nire azu lagunduko jazu, bale? Baina birringel joan jarri jo prestatuta. Eta inberezuna da, arrautzatxua bota, doblia bota, oli joana, horroz pina dago, baina ez dan erabili, bale? Txorrota txikia botako jozu, zerriko ni beste pixka barazki botako jo, bale? Eta gero, piperra utza goiarakada bat botako jozu, emango izutela guantxe, eta sosito ez gaibiliko, ez da? Bagatza pixka bota, bale? Bueno, hau zuen kontu, lana banatu ditugu, eta guazen esandakoak itea. Hau, ze oso txikia hola, Joseba? Bai, lauki txikitxotan izatik, ningotena da hau pixkat, gorritzean dienian bertara botako deu, ikutu bat emango jo, eta gero, refrito gainetik botako jo, bale? Doblia esatezunean zer esan nahizu? Beitu, honek balin badaka biatza bat edo hola, horren 2. olilua 2, bale? Bueno, eta bikote, zuek, zenbat urte txokin hasi zinaten, ez dakit, dantza garaikidia noiz heldu da, baina, bueno, oinarriak lehenu etorriko zian, ez da? Bai, nire kasuan hori euskal dantzakin hasi nintzen txikita, 6 urtekin, gero baleta, eta dantza garaikidea, 15 urtekin gutxo gara bera. Hor antiguon Miriam Perez Kazabon irakasleakin. Eta hor ezagutu ginen, nire eta biok, ez? Justo, garaikidea. Baletean, bueno. Baletean igual ere? Bueno, hor garai hortan, gutxo gara. Bai. Eta bilok, antiguon ezagutu zinaten ordun? Hoi da, bai. Bertakoak zeate bilok? Bertakoa gea. Bueno, oianak pixka daka mix. Horretan jaioa naiz, gero endaian urte batzuk egon ginen ere, familiakin bizitzen. Eta gero ja, Donostia 7 urtekin orduan, bai, antiguoa baino... Donostia, 7 urte txokin, egia esan. Bai. Ni lehen urtekoa justu batzen naiz. Ja, bai, nik memoria txarra. Bai. Bueno, eta bikote, elkarrekin hasi zinaten, eta... Bueno, proiektua egin dezuen, baina pentsatzen dut bakarkako lanak eta beste historik eta zehose gauzak ditutu zuela ere bai, ez da? Bai. Bueno, nik bastante lan hain dut Eskozian. Eskozian, eh? Bai, eta gero baita ere Suezian pare bat proiektukin nabil.
Gero Irlandan ebai, iparraldean esango nuke, ia beti. Eta ze hizkuntzakin moldatzen, hor beti inglesakin da negin, otanak Bai. ikasi behar izan dituzu. Inglesakin, bai, inglesakin, ez naiz iritsi suekoa hitzeitea. Eta zein dezu Zaila. herrialde horietan? A ber, Eskozian, karonian bizin izan. 6 urte, hola. Orduan, konpainia ezberdinekin indut proiektu batzuk, eta gero Suezian ebaita beste kolektibo batekin, ingenun 2008an uste, baita ere, beste emanaldi bat, dantza emanaldi bat, eta gero, oain lehengo urten inun, Suezian oso iparraldean beste dueto bat. Baina bai, dena dantzakin erlazionatu da dauden Eta asko emanaldiak. aldatzen da adibidez hango dantzaiteko moduak, hango kolektiboak nola egiten duen lan edo hemenguak? Ze somatu ez zute A ber, ezberdinena? azkenen lengoaia eta ulertzeko modua nahiko antzekoa da, baina bai da, osea, kulturalki gauzak oso desberdin egiten dira. Orduan hori bai nabaritzen dela. Adibidez, Suizan ere lan egin nunean, bilerak asko gustatzen zaizkie, oso... Osea, hau esan nahi dut estudioz kanpo, Bueno, eta inkluso estudioan, gustatzen zaia asko bilerak hitzeitea, eta igual hemen da pixkat gehiago, venga, ba. Guazen pixkat... Eta gero, ze behin dekao, ba ez diaulak ondo hitzein, ez da? Bai, baina pixkate baita igual batzutan gehiagi izatea, Ja, hemen... Baina ondo dator, Improvisazio gehiago dago hemen eta handa gehiago... Zaten bezala pixkat alemanoago dira. Suizan eta Suezian esango nuke, nire esperientziatik, bai izan dela, bai, gehiago oso hitzeitekoa, zorrotza baino gehiago hitzeitekoa gauzak asko konsideratzekoa, gero baita lan kondizioak eta hola asko errespetatzen dira, adibidez hori desberdina da. Ja, hemen aztezea dantzan da ez da izunez bukatzezun, ez da? Bai, eta bai, hori alde batetik, gero ere, bueno, baliabideak baita esan dezagun beste batzuk diala, eta orduan horrek laguntzen du. Baliabide aldetik antzena ez, osan, pixkaten Hobeto baloratu hau daudean dantzarik eta hola. Artea generalean nik uste beste ni hau naizen herrialdetan eta esperientziatik baloratuagoa badago eta egiten dugun lana. Ados. Bai. Eta guain, zuk itzein eta zuk birrindu. Hola, nahikoa olio? Oso ondo. Gio olioakin gertatzeana, zu sartzen dezu, horreukita gozpizkan. olio gehiago botatzen bedezu, loditu ingoa. Olio gutxiokin finago gelditukoa. Olio espasatzen basea, moztu ingo zaigu. Horun, zuk birrindu horrelaxe, eta ikusiko du loditasuna ondogan, da bestela botako jau pixka gehiago, bale? Eta zure kasua nola da? Bai, nik ere gero junintzan Londresea ikastea, nirea gero etorri zela ere eskola berera, eta nintzen 10 bat urte Londresen bizitzen, han konpainia batekin lanean. Eman, eta bota pixka eta gehiago, fundamento pixka gehiago, piperrana. Vale, eta Londresen... Eta 10 urte, nintzen gutxo gara bera, bai, ere urte mordoizka. Eta bereziki konpainia batekin lanean 5 urte, eta gero jago naiz, freelance, libre, proiektu ezberdinetan, eta Donostia bueltatu nintzen duela 3 urte. Eta orduan azken urtea, hemen nabil ere, nereakin lanean, baina ere beste proiektu bat. Eta Europan bukatuko zue, edo ja hemen aingura botata zaudete? Jo, ez dakizu bino, izegia esan. Ni irekia nago beti kanpoa, gustatu itez dait, nahiago alde batetik bestea ibili. Eta goxatu, eta zer da hon ikusi, eta zer da hon, da zer ez da hon, da gauza honak eta txarrak, ez da? Jan hemen hobeto jango zen duten, ez da? Oan ondo kodeatu dezu janari ja kanpoari bilizeten. Denetatik dao. Baina esaten dut bai Londresen da, esan dezuen Suitzen da, ondo jateko asko patu bihar dela, ez da? Gero janari azkarra eta kentxo da, hola, ez da? Nik uste, munduko janariak edo probatzeko ondo dagoela. Igual ez da janari ingelesa, baina adibidez, Eman, birrindu, entzute zaigu, eta hemen txilak hauta amiko. Bai, eman lasai. Bai, ez janari indiako janaria, edo vietnamita, edo hau eta beste, olakoak probatzeko, esan leku ederra dela Londres, hori bai. Eta zer rintezen duten gehiena, ze gauza jute zeinan, ze gatezen duten? Nik guztoko eran eukan kale bat hor Hoxton hautuan vietnamita restaurante hola anitz daudela hor. Eta agia esan guztoko. Hori deskurrimendua alangoa. Eta zure kasuan? Nik. Gatza bota aldezu? Baina nik uste gehiago... Xoxito? Ba, eske... Gaina berri zateu maionesa, nola koipe asko dakan, normalian desente gatza berri zateu, bai. Vale, eta esan dugu xoxito ez gala ibiliko gaina, Ez, gatza beti importantea. Hori birrindu, ikusi ezun, nola loditasuna, nik usten dekio saltzeatzeko, ezin hobia dakala. Guain ingo jasuna da,
Hola, birringailuan kudeak eta hartu dezun, hau listoak haukeu gainetik botatzeko, hemen txutziko deu, ingozuna da hause birrindu, hori da. Beste goiara bat emango izut kurkuma bixa botatzeko, eta hau birrindu ere bai, bale? Eta hau bertan birrinduko deu, nola da gurina dakan, pixka tostatu deu, guain botako jozu goiara kabatonena, birrindu, eta dastan, bai, erdila hola, fundamento emango jo. Eta gero ingozuna da, goiara txiki batekin dastatu, eta gatza pixka faltago bau, horri gatza pixka botako jo, bale? Bale. Bueno, eta hemen Euskal Herrian, geota ohitura gehiago dago, dantza garaikidea ikusi, entzun, eta emateko, nola ikusten dezu situazioa? Nik pentsatu nahi baiet. Osa, egia baudela ere baliabide batzuk ere askotan beti izaten dugu ez, atzerrian gauza gehiago dela, baina hemen ere zortea dugu, errenterin badago adibidez dantzagunea izeneko leku bat, ez, espazio bat, eta hori kristun aukera da hemengo artistentzat ere lanak sortzeko, eta uste horrek sare bat ere ja sortzen duela. Gero ja publikoak, ez dakit egia esan. Espero ez, baiez, ari dela jendea oitzen ere. Ikasten. Ez dakit esango zen nuke. Bai, nik uste baita ere gure lankide batzukin hitz egiten, igual beste generazio batzutakoak eta aipatzen duten nola leheno etxe honezer, eta orduan... Ja, ezin deulak esatu gorak adi joala, ez da? Ala ematen du, bai. Baina pixka kejatik gara, Baina bai, kejatu ere kejatzen gara, uste ere... Bai, kejatzen gara, Badagola beharra... Bueno, ez sentitzeko batzutan jendeak ere, baina hori da zure lana, ez? Osa, ez dela ezer pasatzen ez ba, ekizu, baina ere puntu batean... Bai, hortaz bizizea, ez dakizea, eta zatezu jope. Bai, fiskatu, haindik hor gaudela, orduan, bueno, badagola horre de... Eta jendeak ez ezela beldurra izan ere, dantza ikustea juteko, ze konpainia bakoitzan lana oso ezberdina da, bakoitzak bere lenguai ezberdinak lantze ditu. Bai, behin ikusi ulako, eta igual ez baizik hainbeste guztau, ez dela pelikula bat ikustea bezala dala, ez da? Gero beste pelikula bat ikustea jutezea. Bai, hori da. Orduan hori ere, bai. Ze, karo, dantza arloa igual, bueno, ez ezagunagoa edo bada, baina, osea, normalean gizartean, orduan, ja, badago, ia beldur bat, bezala dantza ikustea juteko, edo, askotan erantzuna izaten da, jo, eskezet ulertu, edo, eta, bueno, azkenean, pues, hartzea esperientzia bat bezala. Ja, goxatzea jun, ikustea, no? Bai, da, bai. Eta bete gustatzen zaizu ere bai, mezu bat bidaltzia ikuslei? Zein izaten dira zuen mezuak? Mezua... Saiatzen gara pixkat, hausnarketarako espazio bat edo irekitzen adegian, azteko ere, gehalako, ezakit bi emakume holtzan jartzen geanak, eta hor ja, ustez badagoela tematika edo, ekartzen ditugula gai batzuk ere mai gainera, eta hor hausnarketa badago, baina saiatzen gara ere beti umore puntu batetik, eta iradokizun moduan. Hori da. Esan beharrean hau hola da, edo hau eta hau... Bueno, bai, saiatzen gara pixka bat, bueno, oianak esan du bezala, iradokizun edo galdera bezala proposatzen. Bai, jendia imoitu arazten barrenak eta pixka bat... Bai, oi da. Oi lortzen balin badeu... Ezin hobe. Pozik, bai. Hau jazta, o ze? Indeu dena, bai, montaia falta zaigu. Dastatu, ze musgatu da? Goxo aldao. Eskuakin aldet? Goiara txiki karri zutu, hori piperra utzena zan? Baleko aldao? Eharra, Eharra dao, ezin hobe. Ba, bueno, inbiar deun gauza bakarra da, patatan gainen, barazkik, betu hau hola xere bai, Bai. Azaltzeko ze gauza ona, Hau ingo deuna da, horrela xe hartu, eta hemen jarri, bale, oso ondo. Bueno, haure jarri berdeu, ze txukuna eta ze itxura degan denak. Bale, hau listo, bigo jara hartu, eta bani joa, bukatzea gure platera. Bueno, zemuzko atea zaizue. Gustatu altzaizue, ingo aldezue txian. Bai, ingo bai. Ingo zuen, ez da? Bai. Hola gustatzen. Bueno, hau ingotena da, behitu gaine, jarri hola pixkat. Vale. Pixkat, gehiagik izan gabe. Vale. Eta ingo deuna da, guen krematxo hau, ba, albotik jarri. Hau garbitzea, hau ere bai, eta hau ere bai. Zi, usain hartu nune kurkumak. Eharra indezue gaurkoan. Bueno, hau, alde batetik. Vale. Ze kolore politak, Ba, bai, koloretsua. Eta indarra mateun horietakoa. Eharra indu gaurkoan. Bueno, zuek ze, hildo berean jarraitu behar aldezue. Bueno, nik usteet beti gustatzen zaigula gauzak berriak ikastea eta jende berriakin lan aitea.
Orduan, bai, dantza besti testu hori hortara bai gaude lotuta edo, bueno, baukagu kuriosidadea, orduan. Jarraituko Bai, zuen buru jarraituko belarri hor, dugu. ezta? Bai. Eta Marisa Oraingoz bai. Unka kolektiboak, bueno, jakin nahi badu zehazki, nundik noa ibiliko zaten, sare sozialetan eta jarriko dituzuetan atxintxilea, ezta? Jartzen Nola jartzen topatu ditugu. behar zaituztegu? Bai. Marisa Unka da gure Instagrama. Marisa Unka soilik, Hoi da, kolektiboa gabe. jazta. Eta baukagu web orri bat ere, eta hor jartzeitugu emanaldiak, orduan, marizaunka.com. Ba, badakizue laguna. Hori da. Marisauka.com, goxatu, ondo pasa, eta betikoa, ez pasa. Bueno, bikote, Jo, eskerrik mi asko. esker etortzea Zuri, batik. eskerrik asko. Eta hementxe gelditzeak gaur egun ikusi, eta hoi jaten. Mi esker. Agur.